Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur triangelu zuzenak ebatsiko ditugu. Kasu honetan bi modutan ebatsi aldira. Kasu honetan bi alde ezagutzen baditugu edo alde bat eta angelu bat ezagutzen baditugu. Bi moduetan arrazoi trigonometrikoak erabiliko ditugu triangelu hauek ebasteko. Triangelu zuzena esaten dugunean, esan nahi dugu angeluetako bat 90 gradukoa dela. Kasu honetan bi ariketa prestatu ditugu bi moduetan ebasteko. Lehenengoan bi alde ezagutzen ditugu eta alfa angelua ezagutu nahi dugu. Beste aldea ezagutu nahi bagenuke, Pitagorasen teoremarekin lortuko genuke. Kasu honetan alfa jakin nahi dugu. Kasu honetan alfa izango litzateke. Alfa lortzeko lehenik eta behin arrazoi trigonometriko bat lortu behar dugu. Kasu honetan, ze erlazio trigonometriko erlazionatzen ditu kontrako aldea eta alboko aldea? Gure kasuan, tangentea. Orduan, idatziko dugu. Tangente alfa. Eta tangente alfa izango da kontrako aldea, hau da, 17, zati alboko aldea, ezta? Vale. Zati, 40. Eta hau, kalkulagailuarekin egiten badugu, 0,425 emango digu. Baina esango zuen. Baina hau zer esan nahi du? Hau tangente alfa, ez dakigula zenbat gradu diren, eren emaitza da. Kasu honetan, kalkulagailua erabiliz, kontrako operazioa egin aldugu, zenbaki honekin, graduak lortzeko. Kasu honetan, shift, tangente eta zenbaki ausartzen badugu, gure emaitzak emango digu. Kasu honetan, alfa angelua izango litzateke 23 gradu, 1 minutu eta 32 segundu. Kasu honetan, kalkulagailua erabiliz egiten da operazioa hau. Shift, tangente eta zenbaki ausartzen badugu, zuzenan lortuko dugu zenbatekoa den gure angelua. Beste angelua jakin nahian, dakigunez triangelo guztiak 180 gradu dituzte, egingo genuke 180 ken 90 ken 23 gradu, 1 minutu eta 32 segundu. Eta lortuko genuke beste angelua. Bigarren ariketan, gure kasuan, daukagu alde bat eta angelua. Eta kasu honetan eskatzen digute beste bi aldeak lortzea. Horretarako zer egingo dugu? Erlazio trigonometrikoak zuzenean erabili. Hipotenusa daukagunez, sinu eta kosinu erabiliko ditugu. Kasu honetan, hasiko gara sinuarekin. Sinu 27 gradu. Hau, kalkulagailuan sartu aldugu emaitza lortzeko, baina beste modu batean egingo dugu. Eta zer erlazionatzen du sinu 27? Kontrako aldea, hau da B, zati hipotenusa, zati 46. Ondorioz, hemendik askatzen dugu B, hau da, hau zatitzen dagoela biderkatzen pasatzen da bestaldera eta geratuko zaigu. B dela 46, bider, sinu 27. Eta kasu honetan, 20,88 metro ematen digu. Hau izango da gure B aldea. Eta C aldearekin beste erlazio trigonometrikoa erlazionatuko dugu. Kasu honetan, kosinu zergatik hipotenusa ezagutzen dugulako. Ondorioz, kosinu 27 gradu izango da alboko aldea, hau da C, zati hipotenusa 46. Eta ondorioz, hemendik goian egin dugun berdina, C askatuko dugu, eta geratuko zaigu 46 zatitzen dago, biderkatzera pasatzen da, eta 46 bider, kosinu 27 gradu. Eta emaitza kasu honetan 40,89 metro izango da. Eta modu honetan, ebasten dira triangelu zuzenak. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.